Bueno, hemen historia, ez? Errubiaren historia Bilbon eta baita Bizkaian. Bilbon sortzen da, baina gero zabalgunea dauka Bizkai osora, ez? Hemen 1908, 1908ko denboraldi horretan sortzen da Klub Atletiko Universitario taldea, izena ja denboraldi baten epean aldatzen da eta hartzen da Bilbao Rugby Klub izena, eta berez beste talde unibertsitarioak be sortzen dira, ez? Bueno, lehenengo baldintza da kirola bera ezagutzea, ez? Eta askotan galtzen da, ez? Egia da, azkeneko urteetan errubia badaula apurka-apurka indarra hartzen, eta horretan, gu be indarra hartzen ari garela. Orduan, lehenengo da ezagutzea. Eta horregaitik gu be arrobi lana, lantzen ari gana arrobi lana azkeneko 10 urte honetan, badoa, ez? Badoa eta olako final bat izatea be lagungarri izaten da, errugbia ezagutzeko eta gazteak animatzeko eta hurbiltzeko hurbiltzeko eta gure taldera hurbiltzeko. Orduan, alde horretatik oso importantea da, lehenengo ezagutu behar da, eta gero ikustea, errugbia badaukala bere importantzia, ez? Eta instituzioak horrela be ikustea, eta patrozinatzaileak be ulertzea interesgarria dela errugbia kirola hori apoiatzea, ez? Kirol klub bat garela, baina gure sustraia berton dagola, eta gure sustraia da bertoko joentekin, bertoko gaztetxoekin, eta kontuan eta oso importantzia handikoa be muti eta emakumeen arteko berdintasun horretan kirola murgiltzea, ez? Mutil eta nesken arteko apur bat pare hori lantzea, eta hori talde txikitxoekin oso era naturalean sortzen ari da. Eta oindala 10 urte neskatalde bat gendun, eta galduta gendun neskataldea, eta orain da 2 urte berreskuratu gendun taldetxoa, badauzkagu 40 emakume bueltan, eta bigarren talde bat osatzeko, urtebeteko, 2 urteko epetxoan be lortzeko, ez? Bai, emakumeen presentzia importantea da, gizartea isladatxoa gara horretan, eta gero beste kontu bat da, gube ardura sartzen duguna da, barneratzaile taldea, ez? Hau da, talde inklusiboa, errugbia berez, filosofiaz inklusiboa da. Beti errugbian amaitu izan duguno, edo erdi torpibileak garelako beste kirol baten, edo bata oso lodia zelako, edo bestea oso argala, edo tal, eta beti guztiok tokitxo bat izan dugu. Orduan, alde horretatik barneratzailea da, errugbia filosofiaz, ez? Eta guna da filosofia hori apur bat zabaltzea. Finalak Bilbon ospatzea, momentu historiko bat da, ez? Ze gainera, errugbi sale diran herrialdetatik finalan lehengo aldiz urtetzen da. Egunetik aurrera, arratsaldeko 8:00 11:00 meeting point izango dugu, Doña Casilda parkean. Meeting point hau prestatuta egongo da, gaztetxoentzat, intxablekin, eta errubi zelaitxo bat izango dugu jarrita, apur bat erakusteko zer den errubia, eta izango dugu edariak jatekoa be, eta musika, giro ona izango dugu gunitxo horretan. Orduan, animatzen dugu Bilbora datozen guztiei handi bueltatxo bat emoteko, zamamesera partidura jun baino lehen, eta partidu ondoren be, handi bueltatxo bat emateko eta giro benetan oso izango duguna.